Ongi etorri, Joseba. Eskerrik asko. Biologian lizentziatua da. Arantzadiko botanika saieko ikertzailea eta paisaia ELF eta Sebikop erakundeetan zuzendaritza batzordekidea ere bada. Penintxula iparraldeko eta Pirineoko flora mehatxatuaren azterketarekin eta kontserbazioarekin loturiko azterlanak egin ditu, eta gainera bai eskualde eta udalerri mailako naturaren eta paisaiaren azterketa eta kudeaketa planetan ere eta lanetan parte hartu izan du. Egun ikerketa hori guztiak bigarren hezkuntzako irakaskuntzarekin bateratzen ditu. Ongi etorri, Joseba? Mila esker. Lehenik eta behin, zuk lan egin dezun eremu guzti hauetako askok parke natural izendapen hartzen dute. Baina zer da parke natural bat? Eta adibidez, hemen Gipuzkoan daukagun Aralar, zergaitik da parke natural bat? Parke natural bat azkenen da lurraldeko eremu konkretu bat izango litzateke, eta dauzken balio naturalengatik babes figura bat edo merezi duena, ez? Azken finean, babes figura hori ere ez da izendapen hutsa, horren atzetik arau batzu daude baita, eta kudeaketarako irizpide zehaz batzuk egongo dira, pixkat ondare natural horren kontserbazioa ziurtatu ahal izateko. Alarren kasuan, bereziki tokia aberatsa izango litzateke, zentzu hortan. Alde batetik nik azpimarratuko nituzke mendialdeko larreak, goi mendilarre horiek, azken finean giza erabileraren ondorio dienak, batez ere azkeneko 200 urtetako edo erabileren ondorio dienak, baina balio handi izango luketenak bai biodibertsitatearen ikuspegitik eta baita ondare kulturalaren ikuspegitik. Eta gero baita larren, baso mota ezberdin asko izango ditugu, pagadiak, ariztiak, ameztiak, artadiak ebai, nahiko bereziak izango dienak, eta baita arkaiztiak eta arkaizti lotuta baita goimendiko bai landare eta animali desente izango ditugu. Hortaz, horretenak norabaiteko mosaiko bat edo sortzen do, eta horregatik dau babestuta, eta horregatik dauken nolabait izendapen hori eta babeserako izaera hori. Eta aipatu dezu ez, biodibertsitatea handiko eremu bat dela, baina zer da biodibertsitatea? Eta gero esaten da ere neurtu daitekela, eta 3 maila ematen zaizkiola edo. Zer nola? Nik uste jendeari normalen biodibertsitate hitza aipatzen denen edo askotan etortzen zaiola espezien zerrenda, ez? Toki baten daun landare espezien zerrenda edo animali espezien zerrenda, ez? Berez biodibertsitatea neurtzeko moduetako bat izango litzateke hori, ez? Izango litzateke bat espezien zerrenda izatea, leku batean geroz eta espezie gehiago izan, orduan eta aberatsago izango da zentzu hortan, baina horren azpitik egongo litzateke maila bat dela maila genetikoa. Populazio horiek edo espezie horiek, leku ezberdinetan dauden espezie baten populazioek izan ditzazketen norabaiteko nabardura genetiko batzuk, ez? Aralarren eduki dezakegu landare espezie bat, Pirineotan espezie bera eduki dezakegu, baina aralarreko populazioek eduki dezake norabaiteko nabardura berezitasun genetiko bat kontserbatu behar dena, ez? Normalen espezien kontserbazioetaz hitzeten ari ganen, askotan populazio konkretuen kontserbazioaz hitzeten du baita, ez? Populazioetan genetikoki berezitasun batzuk edo gordetzen dilako. Eta horien gainetik egongo litzateke beste maila bat, biodibertsitate maila bat, dela habitatek, ekosistemek edo paisaiek osatzen dutena. Azken finean, espeziak ez die bizi modu isolatu baten, berain arteko elkarrekintzak eta harremanak dauzkate, eta horien ondorioz sortzen die bai habitatak, ekosistemak edo paisaiak. Hortaz, horret denan bilkura hori izango litzateke eremu batek dauken biodibertsitatearen balioa. Neurtzeko araien, hiruak hartu beharko genituzke berez kontutan. Orduan biodibertsitatea dauzkagun gauza espezie eta landare ezberdinak, ez? Bai, bilkura bat izango litzateke bai. Vale. Eta adibidez, klimaldaketa dela eta jasaten ari garen temperatura igoera honek biodibertsitateari eragingo dio, prezipitazioak ere badakigu aldatuko diala. Nola eragiten dio zuzenean biodibertsitateari? Eta gero, zuk esan duzun ekosistema maila hortan ere eragina edukiko du? Bai, azkenen, animalik, landarek bizi die baldintza klimatiko konkretu batzutan bizi die. Piskat aldatu daitezke, baina beraientzako egokiak dien baldintza batzutan biziko die. Baldintza horiek aldatzen dien momentun, animali eta landare horiek estres egoera baten sartuko di, nolabait egoera berri horri aurrein beharko diote. Espezie batzuk modu errezagoan aurre ingo diote eta beste batzui ezinezko egingo zaie aurre egitea. Hortaz, hor bai eman daitekena da nolabaiteko desoreka bat ematea ekosistemetan espezie batzuk gainbehera jongo dilako eta beste batzuk eutxingo ditelako edo hobera ingo dutelako. Eta hori espezie inbaditzaien arazo ere hor da, espezie inbaditzaile klima aldaketarekin espezie inbaditzaile asko ere nolabait indartu indetezkelako. Hortaz, batez ere desoreka egoera batean sartuko ginateke aldaketa klimatikoak eragindako estres horren ondorioz. Eta gaur egun ikusten ari dira jada aldaketa horiek?
Netzako aldaketa, nik batez ere landarekin lan egiten, ez da nik netzako esangarrietako bat da landaren loraketa garaian ematen nahi dan aurreratzea. Ondala gutxi Erresuma Batuan indako lan bat argitaratu dute, eta ikusi dute plegu zarrak eta garai bateko erabariak eta aztertuta eta azken 250 urteetan landaren batazbesteko, loraketaren garaian batazbeste hilabete bat aurreratu dela. Berez, izan daiteke bazuret anekdotikoa edo zerbait, ez? Udaberria lehen aurizen zegu eta ona bezala, ez? Baina hor, kontan hartu behar dekune dena da, ekosistematan edo biodibertsitatean azkenen lotura asko eten dela, ez? Hortaz, landare baten loraketa hilabete bat aurreratzeak suposatu dezake bere polinizatzaileak bagian ez polinizatu ahal izatea landare horiek, ez? Eta hortaz, landare horrek haziak ezin garatu izatea edo hazi gutxiago garatzea. Eta berean baita polinizatzaileek baita elikagai gutxiago daukenez, bagian gainberan egotea. Ez hortaz, aldaketa txiki batek eragin dezaken nolabaiteko kate moduko bat edo hainbat erreakzio, segidako erreakzioekin, ez? Eta biodibertsitatea orduan, esango nuke klimaldaketarekin mehatxu mota bat edo badaukala, baina badakigu biodibertsitatearen galera aurretik zegoen arazo bat zela. Esaten da 6. estintzio masiboaren aurrean aurkitzen garela. Nola iritxea onaino? Bai, bueno, ez dut gara 6. izango litzateke, aurretik boste ondie, aurreko bostetan faktore naturalak izan die bostoiek azaltzen zituzenak, ez? Ezagunen nazioraski, dinosaurioen desagerketa eragin zuen, meteorito famoso horra, ez? 6. honetan, gu geha arazoa. Azken finean, gu aigea sortzen, gu aigea eragiten gainbera hau eta biodibertsitatearen galera hau, ez? Klima aldaketa da faktoretako bat, baina beste 4 faktore edo badaude. Bat izango litzateke habitataren galera, kudeaketa desegoki bategatik, edo zuzenean desagertarazten ditugulako bai basoak, bai habitat naturalak. Beste bat izango litzateke kutsadura, horrek ere eragin zuzen bat izango du biodibertsitatean, izaki bizitunetan. Beste bat izango litzateke kudeaketa desegokia, gehiegi arrantzatzea edo gehiegi izatzea horrelako ekintzak. Eta beste bat izango litzateke espezie inbaditzaien eragina. Azkenen desorekan dauden habitate horietan sartze baldin badie, posible dituztelako ekosistema horiek erabat desegitea eta desorekatzeaz. Eta orduan esango zenuke klima aldaketa hau eta biodibertsitate galera edo estintzio momentuko hau lotuta da zela? Nik uste baietz, azkenen esateten bezala azken beste faktore batzuk eragiten dute eta ziur aski aldaketa klimatikoa da agian azkenekotariko iritsi dena, ez? Eta prozesu bat hasi izan oendala, azkenen gizakiak benetan ingurunea aldatzeko gaitasuna hartu zuenean hasi zen prozesu bat izan zen, baina azkeneko mendeetan azeleratu dena, ez? Kalkulu batzuk eta indie, oendala azkeneko 500 urteetan ezagutzen dien espezien 10% desagertu da, ez? Eta berez tasa oso altua da, 500 urte egitzen da, denbora asko dela gure gizakiontzako, baina ikuspegi biologiko batetik edo geologiko batetik oso epe motza da, ez? Berez azkenen prozesua azkar ematen edan prozesu izango litzateke eta aldaketa klimatikoak indona da ahulduta zeuden ekosistema eta espezie horiengan beste estres bat eta beste pixu gain jarri bat sartzea. Aralarrekin jarraituz, badakigu eremu natural horretan, kalteberak diren espezie asko dauzkagula, bai fauna eta floran, zeintzuk dira nagusi horiek eta zeintzuk izango dira edukiko dituzten inpaktu handienak klima aldaketa dalata. Askotan, gola zeldu nahiko nuke zertan kaltebera izatea, klima aldaketarekiko kaltebera izatea zer dan, ez? Hor, kontuan hartu behar deu, 3 aldagai neurtu behar diela espezie bat klima aldaketarekiko kaltebera dan esateko, ez? Alde batetik dago esposizioa, da, zenbat eragingo duen aldaketa temperatura zenbat igoko dan, prezipitazioen patroia zenbat aldatuko dan espezie baten banaketa eremuan, ez? Hoi izango litzateke nolabait aldagaietako bat. Bigarren aldagai bat izango da sentikortasuna. Espezie batzuk dauketen ekologiagatik, beste espezie batzuk indazkuten hartumenagatik eta sentikorragoak izango die beste batzuekiko. Gakoa egingo da 3. baten. Dala adaptatzeko edo moldatzeko daukaten gaitasuna. Oda, espezie bat izan daiteke oso sentikorra edo oso esposizioa oso handia izan daiteke, baina adaptatzeko gaitasuna handia bali badauke, kalteberatasuna baxua izango da, ez? Hortaz, kalteberatasuna esateko garaien kondo hartu behar die baita 3 faktore horiek eta batez ere gakoa dan faktore izango litzateke adaptatzeko dauken gaitasuna. Zentzu hortan, alarren nik personalki azpimarratuko nituzke batez ere goimendiko izaera dauketen animali eta landareak. Azken aralarren
topatzitugun espezie asko, daukete izaera hori, daukete azkenean berez Pirinetara edo Europako beste mendi batzuetara jote baldin bagea, topatuko ditugu, 1.600, 1.500 metrotatik, 1.800 metrotatik gora topatuko ditugu, Aralarren altitude oso baxuan topatu ditugu. Ez beraz, bere printzipioz, bere optimo klimatikotik kanpo egongo dira. Eta beraz, espezie horiek izan daitezke klima aldaketaren ondorioz, kalte beratasuna handiena edo ikutzezaketen espezieak. Eta zer suposatuko luke biodibertsitate galera horrek? Askotan, nik sentsazioa daula, espezie bat desagertzen baldin bada, espezie bat da, ez zer pasatzen, ez? Aralarren adibidez, 600 espezie, landar espezie baino gehiago dauzkeu, espezie bat edo bi desagertzen baldin badie, ez da horren garrantzitsu, ez? Gauza da, lehen esan deten bezala, azkenen ekosistemak sare modua funtzionatzen dute, eta beraien arteko loturak eta oso sendoak izaten dira. Eta espezie bat askotan dago lotuta beste hainbat espeziekin ez. Hortaz, espezie bat galtzen baldin bada, beste lotura horietenak mugatu iten die edo moztu iten die. Eta egongo da momentu bat, zeinetan galtzen den espezie gakoa izan daiteken. Beste ekosistemaren euskarria izan daiteken espezie bat. Eta haien ez da ikusgarriena, edo ez da politena, edo ez da esangarriena, baino horrek eragin dezake nolabaiteko, lehen aipatuten ez, nolabaiteko kate erreakzioen kate moduko bat edo, eta desagerketa prozesu batzuk edo eragin ditzazke ez. Eta temperatura igoera honek esaten da espezien desplazamendu ekarriko dula. Azkenean beraiek bizian toki horiek beroagoak izango dira, eta iparralderago edo gorago botatzea joko dute. Zer utziko dugu ikusteaz Aralar eta Goierri inguruan? Zaila da esatea, azkenean zer desagertuko da, zer don desagertuko ez. Desplazatuko di espeziek, desplazatu daitezkenak, batzuk oso zaila izango dute desplazatzea ez. Landarekin adibidez ikusten edan zerbait da, azkeneko urtetan, goimendiko landare asko gorantz migratzen nahi dira. Mendian esan zagun, gorantz migratzen nahi dira. Beretzako baldintza optimoak, freskura edo hotz temperatura egoki horiek edo gorago topatzen dituzelako ez. Eta gaina azpitik datuzelako baita termofilo hau diren espeziek eta kompetitiboak goak diren espeziek ez. Hortaz, Aralarren kasuan gertatzen dena da, espezie horietako askok ja bere altitude mugan egongo dira. Hortaz, gorago jazi dute jun. Aralarren relatiboki nahiko mendi baxuak izango ditugulako, ez? Hortaz, espezie batzu desplazatzea oso zaila izango dute eta posible izango litzateke nolabait desagertzea ez daukutelako ja bere optimo ekologiko hori edo ez dutelako topatuko. Eta ikusi da klima aldaketa honek ere espezien bizi zikloak eta patroiak lehen aipatu duzun bezala, adibidez loraldiak, migrazio patroiak, ugalketa garaiak, aldatu egin ditula. Eta honen barruan, zuaizeik errematen aurrea proiektu bat, Priokonex deitzen dena, eta azietan zentratzen dena hain zehazki. Ze aurkikuntza egin dituzue proiektu honetan? Bueno, proiektuneko haundi da, azken lantalde haundi aida parte hartzen proiektu hortan. Proiektu hortan, azkenen, helburu nagusi edo izango litzateke exitu iten dien kontserbazio lanetan, landaren kasuan, lehentasunak eta markatzeko irizpide egoki batzuk edo finkatzea ez. Exitu kontserbatzea izango litzateke espezie baten banaketa naturala edo habitat naturaletik kanpo egiten den kontserbazio lanak izango liek ez. Hazien kasuan, izango litzateke hazi banku bat mendia jun, haziak bildu eta hazi banku batean kontserbatzea ez. Gauza da askotan ez dakigula kontserbatzen nahi gehan hoi, benetan dan kontserbatu behar dena. Alde batetik, espezie batzuk ikuitziazketelako zailtasun taxonomiko batzuk, zaila dalako espezie batekoa da, landare hau espezie batekoa da, edo beste batekoa da esatea, beti ez da erresa, azken ez da aditua izan. Hortaz, azterketa genetikoak eta iten nahi geha, ikusteko benetan katalogoan eta babestu den espezie batzuk espezie hori dien, eta benetan interesezko espeziea dien edo ez. Eta beste alde batetik baita, esan duzun bezala, aziekin eta esperimentu egiten nahi gehan, kasu horretan ikusteko aldaketa klimatikoarekiko adaptazio gaitasuna nolabait sumatzen den azietan. Eta horren ondorioz, azia kontserbatzeko garaian, irizpide hori kontutan hartu dezakegun. Ikusi den gozatako bat izan da adibidez, eta hori Petorkoptis izena don espezie talde batean, Gipuzkoan baita badaun espezie batean, eta Gipuzkoko aziekin eta indako esperimentuak daude tartean. Ikusi den gozatako bat da, azia kontserbatzeko garaien, biltzeko garaien, ez gehala fijatu behar soilik populazioetan, hau da, ez da, helburu ez da izan behar guazen aizkorriko Petorkoptis populazioako azia biltzea besterik gabe, baizik eta ikusi duena da, landare amaren arabera aziek erantzun ezberdina daukatela. Hortaz, Petorkoptisen kasuan,
nolabaiteko adaptazio bat dago aldaketa klimatikorako. Alde batzuk ematen dituzte haziak hotzean hobeto germinatzen dutenak, hobeto ozitzen dienak, eta beste batzuek ematen dituzte berotasunean hobeto ozitzen o germinatzen dien haziak ematen dituzte, ez. Hortaz, irizpide hori adibidez kontuan hartu beharko genuke kontserbazio lanak iteko garaian. Eta orain esan dezula kontserbazioaren kontua, zergaitik interesatzen zaigu biodibertsitatea kontserbatzea? Nik uste, alde batetik, lehen esan dutena, azkenen, gaur egun daukeon desagertze masibo hau gure ardura da. Azken finen, lehenengo aldiz da lurraren historia geologikoan espezie batek daukela gure gaitasuna, bai ingurunea eraldatzeko eta baita azkenen lurraldearen eraldaketa sortzeko. Eta zentzu horretan ikuste ardura etikoa, morala edo daukagu espezie bezala nolabait gaitasun hori ukita, ezagutza horiek onerako izateko, ez? Eta azkenen egiten nahi gana, edo nolabait ematen duen kudeaketa eredua edo izatea aldan eta egokiena ez bakarrik guretzako, baizik eta gainontzeko espezientzarako, azken finen guretzako ere izango dena, ez? Eta bezalde batean ikuste, kasi ikuspegi egoista bat eduki beharko genukela, ez? Azkenen ekosistemek hainbat zerbitzu ematen dizkigute, azkenen, batzuk oso tangibleak dira, ez? Elikagaiak, egurra, beste batzuk jazaiago dira neurtzen, uraren kalitatea, airaren kalitatea, aldaketa klimatikoaren aurrean ebaita, ekosistemek ebaita, zeresan handia daukete, basoen kasua adibidez, hori nahiko esangarri da, karbonoa atxikitzeko dauketen gaitasun horregatik, baina prozesu hori denak eta funtzio hori denak bete ahal izateko, behar dituguna da ekosistema sendoak eta orekatuak, ez? Eta zentzu horretan biodibertsitatea zaintzeak lagunduko du eta ekosistema horiek, funtzio horiek hobeto bete ahal izateko eta guretzako baita hobea izango litzateke, ez? Eta klima aldaketa ikusi dugu ez daukala mugarik, ez da gelditzen bakarrik eskualde batean eta aratago begiratu beharko genuke. Horren inguruan daukazute ere Florapir Avance proiektua, eta jakin nahiko nukea zer den eta zein den zuen helburua. Bai, proiektu dago eta txikituta Pirineotako aldaketa klimatikoaren behatokiaren helburuen barruan dago txikituta, eta nazioarteko izaera dauken proiektu bat da. Hortaz, hor daude proiektuetan bazkidea, bai Frantzialdekoak, Kataluniakoak, Aragoialdekoak eta Euskal Herriko baita bazkidek garez. Helburua da azken finean, esan dezun bezala, Pirineoak kontekstu osoan hartzea, ez itxutzea gure eskualdean, gure lurraldean gertatzen denarekin, baizik eta ikuspegi global bat edukitzea, eta Pirineoak nolabait lantzea unitate geografiko edo biogeografiko bat bezala, ez. Zentzu horretan, hainbat fase ukituen proiektua da, eta gaur egun lan egiten egena alde batetik da hazi banku mugaren, Pirinioetako mugaren bi aldeetan lan egingo duen hazi banku sare bat sortzarena. Horrela azkenen kontserbazio lehentasunak ezarri eta gero, nolabait elkarlanean lan inal izango dugu modu koordinatu batean, eta gero baita, aigea monitorizazio sistema batzuk jartzen da baita, ikusteko aldaketa klimatikoaren ondorioa zenbatekoa da. Nolabait monitorizazio sistema horrekin jakin ahal izango dugu zenbaterainoko inpaktu edukitzen nahi dan klima aldaketa gure ekosistemetan. Eta klima aldaketa esan duzun bezala eta jakina bezala gizakion arazo nagusienetarikoa da, eta bai ondorio, gure bizimoduaren ondorio bat da. Geroz eta gehiago gera, geroz eta eremu gehiago hartzen dugu, eta eremu eta gure bizimodu honekin habitat asko egin ditugu bai degradatu edo eta banandu. Hor sartzen da habitaten fragmentazioa, zer da hori, eta nola gertatzen da, ze ondorio ditu? Bai, fragmentazioa izango litzateke azkenen nolabait habitaten arteko loturak apurtzea. Azken finean, lehen esan da bezala, azkenen espeziak elkarlanean edo elkarrekin zen bitartez eta bizidie, habitatak, ekosistemak sortzen dituzte, baina mugitu deiten dira. Zena espezie bat jaio daiteke arlarren eta bizitzera jun, edo ugaltzera jun, edo elikatzera jun, izkorrira, edo beriaina, edo beste mendi batzutara. Baina bideo inalizateko, guke baita moitzeko garaien azpiegiturak dauzkun bezala, bereik baita azpiegitura batzuk behar dituzte. Eta guke baita azpiegiturak behar ditugun bezala, ondo konservatuta, beraik baita ala behar dituzte. Hortaz, fragmentazio izango litzateke lotura gune horiek edo azpiegitura berdeak esaten da kasu horretan, azpiegitura berde horiek nolabait desegitea. Normalen desegitea hori sortuko da edo eragingo da
habitaten desagerketaren bitartez, baso bat eduki dezakegu lotzen dituena bi mendikate, baina basoa mozten balmegu tartean, bi mendikate horiek isolatuta gatuko lieke basoan bizi dien landare edo animalientzako. Esan da bezala, aldaketa klimatikoak eragiten duen gauzetako bat da ekosistemak desorekatuta eta ahulagoak gehatzea. Hortaz, ekosistema horiek baita bere funtzio ekologikoak eta tartean egongo da lotura funtzio hori, nolabaiteko konexio horiek edo egiteko gaitasunare galdu egiten dute, edo galdu dezakete, eta ondorioz fragmentazio emango da, populazioen arteko isolamendu bat emango da. Isolamendu horrek eragin dezake, populazio txikiak baldin badira, arazo genetikoak, interkambio genetikorik edo ez dalako dengo populazioen artean. Eta klima aldaketa honek fragmentazioa areagotu dezake? Bai, esan da bezala azken ingo duna da, ekosistemak ahuldu egiten ditu. Eta ekosistemak ahultzen dienen, desorekatzen dienen, bere funtzioak betetzeko gaitasune galduko dute. Ez hortaz azkenen galduko dute baita konexio izateko gaitasun hori galduko dute baten. Eta zerbait egiten ari gara? Alde batetik egiten egin gozetako bat izango litzateke, esan da bezala, proiektu batzuetan, hazi batzuk kontserbatzen egea, printzipioz aldaketa klimatikoren aurrean, kalte berenak izango dien espezienak, eta beste alde batetik, nik uste baita lurraldearen kudeaketan ikuspegitik baita ikuspegi aldatzen nahi zegula, eta horren adibideak izango lieke basoak, askotan basoak edo zuhaiztiak landaketak eta ikusi izan die egur produziorako eremu bezala edo, baina geroz eta gehiago badaude mugimenduak eta badaude azkenen ekintzake baita ikuspegi aldatzen dutenak, eta ikuspegi hoia nolabait basoen beste funtzio batzuk azpimarratzera edo dijoztenak, bai karbonoa txikitzeko daukaten gaitasun hori baita areagotzeko kudeaketa ereduak sustatuz, edo baita izaera multifuntzionala edukiko duten basoena, nolabait azkenen egurra bakarrik izan beharrean, beste funtzio batzuk betetzeko funtzio izan duten basoak sortzera begidaz. Eta zer egin dezakegu klima aldaketa honen aurrean eta biodibertsitatea babestearen alde? Nik uste klabea izan behar da lurraren kudeaketa eredua. Horri ingo nuke azpimarra. Nik uste azkenen behar ditugula ekosistema sendo batzuk, ze ekosistema sendoak balin badauzkeu, eta horrekatuak balin badauzkeu, gaitasun indar gehiago izango dute aldaketa klimatikoa sortutako estres horri aurreiteko. Horretarako ziurazki babes eremuen kopurua edo azalera bentsat handitu beharko litzateke. Zorrotzago izan beharko gineke baita kudeaketa ereduekin. Kudeaketa ezin da izan soilik funtzio bat betetzera behi da lurrarena, baizik eta ikuspegi multifuntzionala bat izan beharko genuke. Ulertu beharko genuke ekosistemak baita gai diela aldaketa klimatikoaren aurreiteko, eta horren aurka burrukatzeko, eta horren adibide hobena ziurazki basoak izango lieke. Nik uste baita jarraipen edo monitorizazio irizpide garbiak finkatu beharko likela, hau da, ze espezie, ze habitat die jarraitu beharko genituzkenak ikusteko eragina, aurrikusteko eragina baita, nun abarituko deun, lurraldeen kudeaketan baita, nolabait, eragin horren mitigaziorako ikuspegi bat ikusi beharko genuke, sartu beharko genuke, baina baita adaptaziorako gaitasun bat, produkzio sistema ziurazki aldatu beharko da hurrengo markadetan, eta hortaz preste beharko gineke horretarako gizarte bezala. Eta gero nik uste, herritar bezala edo gizarte bezala, beti ez da erresa norberaren koherentziarekin jarraitzea eta gauzak egin beharko liken bezala egitea, ez baino. Nik uste jaburun sartu behar daukeu, ziurazki azkenen, izaten ari iklareke baita, azkeneneko belanualdi izango gea, benetan zerbait egin dezakena klima aldaketaren aurka, ez hortaz, saiatu beharko gineke aldandako erentenak izaten, ikuspegi kritiko bat izaten baita zentzu hortan, eta sinisten baita denok zerbait jarrita, edo denen artean lortu ala izango genukela nolabait aurrera paso batzuk emateaz. Bale, mila esker Joseba etortzeagatik. Gomidatzeagatik.